nire aitaren aita Laskauko esan, Juan Bautista Agirre Urkuturioz, eta aitaren ama Maria Angela Amundarain Lizarralde. Ordizun bizi ziren, nire aita esan bigarrena bederatzi nebarrera nazien, eta aita maitzi denien, gurasok hilzi denien, nire aita zuken 18 urte, sarrena 20 urte, eta txikiena urte bi. Eta gurasok hilzi den nire aita mama elektrokutauta. Tensiño altuko kable bat jauzi zan, aitzike zapaldu eban, amama joan zan laguntzen, eta bizek hiltzi. Ordo kristen drama. Izeko bat, sorteri esan, askotan, holako kasok, holan konpontzen dire. Joan zan bizitzen da zerrira, eta danak ziren mutilek laburteko esan neskia. Eta neska hori erunzun beste izeko bat Donostira berekin bizitzen. Da, bueno, holan hasi zen familiz. Nire aman gurasoak, aikitxe esan Miguel Lascano Xuriarrain, abaltizketakoa, eta mama Manuela Lopetegi Maiz, ez erakoa, legorretakoa. Ama bi urte gazaz izan biharrien, jauregi botikanakoen etxien, ordizi, neskamen modean. Eta botika horretan egiten zuen biharra. Esortuko ziren, eta eskondu. Baina eskonduta gero, Arrasateko botikan topatuko zuen lana, eta horretik joan ziren bizitzen Arrasatera. Baina nire aita kontatzen zuen, jauregi botika horretan, rebotikan, edo barruen, alkartzen zara jende. Eta euren artien, Jose Miguel Garantiaran, Arantzai, bertako osagile, hainbat jende eta eztabaidak eta ukiten zuela euren artien. Hori oso interesgarria moduen kontatzen zuen aita. Gu, umetan, kaso honbirtez baino egiten zen, guretzako horrekin.